Eskerrik asko. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Gaur hitz egingo dizuet ezagutzak zer nolako balioa duenaz, etorkizuneko lan merkatuari dagokionez. Informazio aurreratuaz hitz egingo dugu. Eta hasteko alderdi nagusi batzuk aipatu nahiko nituzke. Horiek eragiten baitituzte aldaketak batez ere lan merkatuan. Lan merkatuak zenbait egiturazko aldaketa ditu ezaugarri makrojoera batzuekin lotuta daudenak. Eta zehazki berrikuntza teknologikoa lanak eta lanpostuak eraldatzen ari da. Benetako iraultza digital baterako bidean gaude. Bigarren elementua bada osagai demografikoa. Jada aipatu dena Ruzek ere sakondu du horretan. Eta 75 urtetik gorako pertsona kopurua bikoiztu egingo da. 1980etan 2020 bitartean hala izan da. Eta laneko mugikortasunari dagokionez, Europako langileen 20% etzen jaio lan egiten zuen herrialdean. Beste herrialde batean jaioak dira 20%, eta azkenik jasangarritasuna dugu. Gero eta handiagoa baita. Horrez gain, eta horrekin lotuta, badaude ere zeharkako beste osagai batzuk, ez daudenak zuzenean lotuta lan merkatuarekin. Garrantzitsuena, esango nuke, badela krisialdi ekonomikoa, finantzarioa, 2008-2009 urtekoa, eta baita ere noski pandemiak eragindako krisia eta Ukrainako gerra dramatikoak eragindakoa. Zeharkako gertakizun horiek ere inpaktu bat izango dute lan merkatuan eta ziur aski askoz ere handiagoa izango da. Eta horretan sakonduz ere izpide izan nahiko nuke zer nolako eragin izango duen langileengan. Batetik iraultza teknologikoa eta eraldaketa teknologikoak inpaktu bat izan dezake, ogibideetan batzuk desagertzen ari dira, berriak sortzen ari dira, eta sortzen diren horietan ikusten dugu, aurretik zegoen zerbait eraldatu dela benetan. Beste kasu batzuetan, ogibide berriak sortzen ari dira duela urte batzuk arte existitzen ez zirenak. Eta gero, badaude, eskumenak. Eta eskumenak dira lanpostuak formulatzen ari direnak. Baitugu eskumen edo gaitasun digitalak, soft skills deritzenak, eta baita ere gaitasun berdeak. Horiek ere gero eta garrantzitsuagoak dira, eta lotuta daude teknologiarekin eta ingurumenarekin. Horrez gain, eskumen horiek okupazio bat definitu dezakete. Eta ikuspegi horretatik, bizitza osoko ikaskuntza beti izango da garrantzitsua, birkualifikazio horretan aurrera egin ahal izateko ere. Eta azkenik, robotizazioaren inpaktua dugu, honek erakutsi egiten digu zer lanpostuk duten eskumen maila txiki bat hausnarketarekin lotuta eta baita ere eskuzko gaitasunekin lotuta. Eta ikusten dugu lanpostu batzuk errobotizatu egingo direla hurrengo urteetan. Zer gertatzen da lan merkatuan? Ezinbestekoa da honi ere erreparatzea, jakitea zer ari den gertatzen. Erabakiak hartu behar baditugu eta erabaki horiek enpresei lan merkatuari eta oro har langile eragingo badie, jakin beharko dugu zer gertatzen ari den. Eta aldaketak ikusten ari gara, batez ere eskatzen diren gaitasunetan. Hori garrantzitsua da lan merkatuaren jasangarritasunari dagokionez ere, eta garrantzitsua da ere, baldin eta murriztu nahi badugu zer alde dagoen gaitasun baten eta lanpostu baten artean. Garrantzitsua da hori ere. Eta hainbat urte eraman ditugu Eurostatekin lanean,
eta proiektu berritzaile batzuk eraman genituen aurrera, besteak beste, leku edo lanpostu hutsekin lotutako bat. Hau online ikus dezakezue. Eta ikus dezakezue, zer datu genituen enpresekin lotuta, eta honen helburua da, laguntzea ezagutzaren edakuntza horretan, jende jakin dezan zer nolako errealitatea dagoen. Proiektuan 40 milioi informazio zati daude, hain zuzen ere leku hutsekin lotutakoak, eta 27 gehi bat Europako herrialde horietakoak dira. 30 hizkuntza baino gehiagotan daude, eta zer egin dugu datuak bildu, prozesatu, aztertu, big data eta adimen artifiziala erabiliz. Eta proiektu honen kasuan hainbat erronka izan genituen. Erronkak izan genituen metodologiarekin eta teknologiarekin lotuta, eta erronkak izan genituen ere ezagutzaren balio erantziarekin lanean ari ginelako. Eta ezagutzaren balio erantzi horrek badakar berekin, jakitea zer ekarpen egiten duten leku huts horiek erabakiak hartzeko orduan, eta erabaki hobeak hartzeko orduan. Oso laburra azalduko dut. Zer nolako urrats metodologiko eraman genituen informazioa eraldatzeko? Eskaintzak eta lanpostu hutsak aztertzeko egindako lan horretan. Lehenik eta behin jakin behar dugu zer iturri ditugun, ongi hautatu behar dira, iturriak herrialde bakoitzeko adituekin, adibidez, jaso dezakegu informazioa, guztira 50 ataritatik jaso genuen guk informazioa. Bigarren urratsa zen izan zen datuak eraldatzea eta datuen garbiketa bat egitea. Jakiteko ongi zer datu behar dugun guk gure analisirako, eta gero sailkapen bat dago. Eta sailkapen horretan, sailkatzen direna dira, ikasketa automatikoaren bitartez, zer ogibide dauden. Azken batean, taxonomia bat sortu nahi genuen 3. urrats honetan. Eta grafiko tresna bat erabiltzen da. Ezagutza hori eskuragarria izan dadin interesa duten parteentzat. Eta lehen lau faseak oinarritu egiten dira batik bat izaera teknikoagoa duten eremuetan, baina azken fase hau gehiago oinarritzen da erabiltzailearengan. Informazioaz etekin ateratzen duen erabiltzailearengan. Orain gustatuko litzaidake hainbat adibide jartzea. Analisia egiteko gure ikerketa lanaren inguruan. Informazioa dugu big data honetatik eratorria lan eskaintzen barruan. Lehen adibidea, emango dizueda lehen adibidea da Novelty Index hau. Hau da, adierazle bada, neurtu egiten duena, zein diren gaitasun eskakizunak lanpostuetan eta nora aldatzen diren denboran zehar. Hau egiteko, kontutan hartzen ditugu 3 aldagai. Lehenik eta behin joerak eskaintzen eta bakanteen inguruan, eta definitu egiten da variazio 1% denboran zehar dauden eskaintzen arabera. Bigarren aldaera da ze berritasun dagoen eskumenen inguruan, eta identifikatu egiten dira ze gaitasun erantzi dauden postu batean 2019tik hasita 2015 urtearekin konparatuta. Eta 3. osagaia da errelebantzia variazioa edo ze garrantzia duen. Estimatu zeintzuk diren gaitasun komunen garrantzia 2015 eta 2019 bitartean okupazio hauetako bakoitzarentzat. Kasu honetan, gaitasun bat 2019an estimatzen da ea garrantzitsua den konparatuz 2015an bilatzen zen hori. Emaitza da, indize honen emaitza da,
eta erakutsiko dizuedana oinarrituta dago 3,1 milioi lan eskaintzen artean Italian, biltzen joan direnak 2015 eta 2019 artean. Gardenki honetan ikusi dezakegu ze gaitasun eskatzen diren eta nola doazen aldatuz denbora igaroala. Irudi honetan ikus ditzakegu 300 okupazio eta gero bakoitza dago bere eremuan, esate baterako IKT-etan, produkzioan, giza baliabideetan eta kudeaketan, edo marketing eta salmentetan. Eta ikusten dugun grafiko honetako puntu bakoitzean, islatu egiten da okupazio bat, eta koloreak islatzen ditu ze eremu profesional dauden. Eta isa ardatzak adierazten du ze berritasuna dagoen gaitasun horietan, lehen azaldu dudan bezala, hori da zenbat gaitasun eransten diren jadanik aldez aurretik zeuden gaitasunei 2015an zeudenak eta ze erantzi diren 2019 arte. Y-koak eskaintzen digu ze variazioa dagoen kompetentzia gaitasun kohorte honen barruan kontuan hartu ze bat urte egon den ikerketak. Zenbat urtetan egin den ikerketa. Goiko eskuineko alderdian ez du zerikusirik IKT-ekin, kolore urdin ilun horretan. Baina aldi berean, okupazio guztiek zerikusia dute gaitasun variazioekin. Marra gorria da batez besteko balioa, isa ardatzean 17% izango litzateke, eta batez besteko balioa izango litzateke gainerako okupazio guztientzat. Azterlanean aztertu direnak. Eta Y-koaren ardatzean batez bestekoa ere badugu. Beraz, esan genezake, okupazioak aldatuz doazela oso modu bizkorrean. Eta gaitasunak okupazio bakoitzerako ere aldatuz doazela. 5 urtean ikusten dugu zen izan den aldaketa hori. Aztertutako bi aldae gai horiek ikusita dugu index hau batetik 100era neurtzen duena. Hau da, zein den aldaketa balioa gaitasun bakoitzean, okupazio bakoitzean. Gardenki honetan ikusten ditugu ze gaitasun aldaketa handiena egon diren okupazioak zentzuk diren. Hasten gara datu espezialistetatik, gero ditugu cloud computing egiten dutenak, odeiko informatika, gero baita era seguru lanetan egiten dutenak, ingeniari biomediko bat, edo esate baterako marka kudeaketan egiten duen pertsona bat. Eta horren gustatuko litzaidake pasatzea azken gogoeta batzuetarak lehen esan dudana. 5 urte hauetan aldaketa esanguratsuak egon dira gaitasunetan, okupazioetan. Aldaketek badute inpaktu bat digitalizazioan eta kompetentzia digitaletan. Baina baita ere sartzen dira beste gaitasun soft edo zeharkako batzuk. Hau da, gaitasun digitalek inpaktu bat izan behar badute jardueran eta prozesu laboraletan, orduan soft eskiloiek biguinak dira eta asko zera garrantzitsuagoak dira okupazioetan. Ze lan jarduna asko zere kompleksuagoa izango baita. But complex problem we have to solve. Gainera, aurka egin beharko die arazo zailei. Gure okupazioetan edo lanpostuetan konpondu beharko direnak. Bigarren adibideak zerikusia du honekin. Hau da, lan merkatuari babesa ematearekin kontutan hartuz lerrokatzerik eza dagoela eskaintzaren eta eskariaren artean. Galdera da, zeintzuk dira eskatzen diren gaitasunak nire lanean? Hau da,
nik ditudan berdinak dira, edo zeintzuk dira gaitasun berriak. Hau da, nik eskuratu behar ditudan gaitasun berriak. Zeintzuk dira, zein apostu daude lerrokatutan nire gaitasunekin. Galdera hauei erantzuteak esan nahi du horretarako identifikatu egin behar dela behar bezalako informazioa, reskilling eta upskilling edo rekualifikazio prozesuetan. Horretarako hasiko gara skill to job delakoarekin. Hau da, gaitasuna lanarekiko. Gaitasunak dira definitu egiten dutenak okupazioa, eta ez alderantziz. Eta tresna honek behar du langilek izan dezaten kompetentzia jakin batzuk. Eta baita ere, esatea zintzuk diren bere lanpostua edo okupazioa. Eta gardenki honetan, adibide bat lortu dugu skill to jobetan. Hau da, galderak erantzuten dira, zeintzuk dira WordPress, diseinu grafikoa, Adobe Photoshop, eta zein da zure rol, gaungo rola, marketingean espezialistak. Hemen, sistemak erakusten diguze garrantzia duen, ikusita zein bat izar dituen, gaitasunek ze izar dituzten. Hau da, baloreak lortzen dira eskaria aztertuz eta hau bakanteak ere kontutan hartuz. Eta gero, reskilling eta upskilling kontzeptuetan, tresnek identifikatzen dituzte ze gaitasun lortu behar diren eta zintzuk izan diren garrantzitsuak. Eta kasu honetan ere bai, hor badaude elementu garrantzitsu batzuk. Web analitik, izan diteke bait, edo HTML5, edo diseinu arduratsua. Gero ere, azkenik erakusten digu, tresna honek ze lanpostuotan dauden antzeko gaitasunak, eta esaten digute zeintzuk diren lanpostu horiek. Adibidez, espezialista digital bat komunikabideetan, edo web horrien garatzailea. Antzeko gaitasunak izango dituzketenak marketing garatzaile batekin. Eta horrela hobeto ezagutu dezakegu ze gaitasun eskatzen diren merkatuan. Eta gainera langilei zer eskatzen zaie jakiteko langileek zertan inbertitu bere denbora. Eta zentzuk diren lortu behar dituzten gaitasunak lan postuetarako. Eta horrela operatzaileak planifikazio egokiak egin ahal izan ditzakete. Baita prestakuntzan ere baita. Azken adibidea, 3. Zer ikusia du bilakaera berde edo ekologikoarekin. Helburua kasu honetan da egiaztatzea ze inpaktu duen eskariak, gaitasun berde hauen eskariak lan merkatuan. Horretarako milioika bakante aztertu genituen ikusteko zein zen taxonomia eta ikusteko ze inpaktu zuen arlo berdeak lan munduan. Eta azken urteetan oso garrantzitsua izan da ingurumenak izan duen inpaktuak lan munduan. Hain zuzen ere funtsezko gaia bihurtzen ari da. Badira gaitasun asko, egokituz doazenak jasangarriagoak izateko. Beraz, galdera hauei erantzun bat eman nahi digu. Zeintzuk dira gaitasun berdeak gehien eskatzen dituzten lanak? Zer da lan berde bat? Zer ezaugarri ditu lan berde batek? Eta estimatu dezakegu gaitasun hauek ze inpaktu izan dezaketen gaitasun ekologiko hauek lanpostu batean, izan zeintzuk diren kompetentzia berde hauen maila jadanik dauden lanpostuetan. Hurrengo gardenki honetan ikus daiteke laburbildu ze prozesu erabili den erantzuna emateko esan ditudan galdera horiei. Lehenik eta behin badugu bat. Gaitasun berdeak esko barruan. Bigarrenez, hauetako lanpostu bakoitzarentzat kalkulatzen dugu ze
bakante eskatzen dituzten gaitasun horiek, berde horiek. Eta horretarako ikusten dugu zein den haien presentzia. Eta gero ikusten dugu ze eunekok duten kompetentzia edo gaitasun berde hauek eta birkalkulatu egiten dira gainerako gaitasunekin konparatuz. Eta hemen ikus dezakegu ze puntuteraino eskatzen diren gaitasun berde edo ekologikoak lanpostu bakoitzean. Eta ikusten dugu baita ere zenbateraino eskatzen diren gaitasun berde horiek lanpostuetan. Eta hemen gardenki honetan ikusten dugu zeintzuk diren lanpostu horiek, non gutxienez 5%-tik 20% gaitasun berde horiek dauden. Gaitasun ekologiko horiek. Esate baterako ingenieritza zibilean eskatzen da 5% gaitasun berde horiek egotea. Baina baita ere mehatzaritza teknikarien postuetan eskatzen dira gaitasun berde hauek. Eta hemen ere ikusten dira gaitasun berde horiek ere nun eskatzen dira, edo non identifikatu diren azterlanaren bitartean eta gure sistemaren barruan daudenak. Eta amaitzeko la merkatua oso bizkorari da aldatzen. Eta gai izatea aldaketa horietaz konturatzeko denbora errealean funtsezkoa da lan merkatu inklusibo bat garatzeko. Hau da, kombinatzea big data eta estatistika ofizialekin eta baita ere datu administratiboekin hori aktibo bada. Eta horrela hobetu egingo dugu erabakiak hartzeko orduan informazio egokia izango dugu, horrela eragile guztiek informazioak dute, bai politikariek, bai herritarraek, baita enpresak ere, zerbitzuek ere, enplegu zerbitzuek ere izango dute horren informazio hori, eta baita ere lanbide heziketak. Hau da, bultzatu egin behar da ezagutza. Eta hori elementu funtsezkoa da. Definitu ahal izateko politika zehatzak upskilling eta reskilling egiteko. Gainera, herritarrei laguntzea. Hau da, karrera profesional bat egin dezaten, baina bizitza osorako agertoki batean. Hau da, baita ere definitzea ze zerbitzu lagun diezaieketen langileei edo langabei beren karrera profesionaletan. Eta, azkenik, lagundu egiten digun, enpresei laguntzen beren giza kapitala garatzeko orduan enplegarritasunaren ikuspegitik. Eskerrik asko zuen arretagatik.